zauten bidaia, hiru egunetako bidaia, ondo pasatzea, gozatzea, eta biharko egunez guztiok zelebratzea. Zer ginen, ziur gara, danok, kasi eguneko egun baten bihar erreala, dagokion mailan eta dagokion lekuan izango gara, eta realekin batean guztiok izango gara anoetan, eta horren berri danok emango dugu. Amaika garen biltzaran, parte hartu izanaren hori barria. El recuerdo, la participación, el Congreso de Peñas, la Real Sociedad de Málaga, Iñigo Tamarreko Peñaren amabian. Eta hori bi hori ezkerrak eta ere bai, dena oso ondo antolatuta dago, eta gainera izango da berezi izango da, ez? Hamaika gara da berezi izango da, zen eta beti igoratiko da, igoera egin kongresu bat ezela. Eta ni bakarrik oso bat esan behar dut, baina ez duek bubatu behar dezute. Bat, bi, hiru, lau, bost, izazpi? Eta eskerrak eman dizkiogu Zumarraga udalari eta baita bertako bizilagunei ere errealaren lagun arte biltzarra gure erketan egiteko jaso dugun laguntza eta babesaren gatik. Ilabete luzetako lan izan da errealaren inguruko jaia antolatzea. Eta bi horrek erketako arlo desberdin gatik izan dugun laguntza eskatzea besterik ez eguneratzen. Zumarra eta horretzuna gerturatu diren guztiek ondo pasatzea eta gure erketako etxapen polita izateak espero dugu. Mi esker eta gora behar! Urretxu bateak gozate, eta bertan ebait dagokion elegeze bai, urretxuko alkarteak, eta urretxuko dutelak, ongi etorria egingo edizue. Mi esker guztiei eta esan bezala, gora behar!
ongietorria, Urretxiko herria, sentitzen dugu, eguraldia ona enkarratuta genduka, baina... Ona ba! Ara zuzeko faileak ez du... Azmaneko hain ba. Gure atetik hori, ongietorria ematea, espero dugu Urretxun ondo pasatzea, eta azkenean festa ondo borroitzea. Hemen esan dugu esan naso guztia, eta ni esan dugukena da, berdin. Bat, bi, du, lau, bost, zazpi. Urea! Bueno, esan behar da, bi herriek ebai, hablo ezberdinetan, asko lagun dugu dutela. Eta esan behar da, bai, zumarra eta urretxuka gerturatu zaten denoi, mila esker, eta espero dugu deno, ondo pasatzea, eta, bueno, gure gunai duguna lortzea. Atxalo, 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 atxalo. Este congreso de Peñas va a ser histórico, va a ser el congreso del ascenso de la Real Sociedad Primera. ¡El último!